Gaur, maiatzak 9, Europako egun berezia ospatzen dugu. Egun gutxi falta baitira, Pedro Sánchezek hurrengo 6 hilabeteetan Europar Batasuneko lehendakaritza bere gain hartzeko. Eta bestetik, Europako hauteskundeetatik urtebetera gaude bakarrik. Eusko alkartasunatik eta aleren lehendakaritzatik bide batez, europeismoa, progresismoa eta autodeterminazio eskubidearen defentsa batzen dituen Europako alderdi politiko bakarretik, gure mezua oso argia da. Egungo ereduak ez ditu gure beharrak asetzen. Agortuta dago. Gauza gehiago egin daitezke eta egin behar dira. Beste Europa bat behar dugu. Hortaz, ekintza argiak eta aldaketak eskatuko dizkiogu Sánchezi. Horregatik, Europako lehendakaritzaren buru bezala, Sánchezi bereziki gauza hauek eskatuko dizkiogu. Estatuak iristen ez diren edo iritzi nahi ez duten Europa bat, adibidez, oinarrizko produktuen edo energiaren prezioak mugatuz. Mugarik gabeko osasun eta hezkuntzarako baliabideak mobilizatuko dituen Europa. Genero indarkeriari buruzko araudi berria lehenbailen onartzeko eskatuko diogu. Europako herri guztien hizkuntza aniztasuna sustatu eta babestuko duen Europa, gure hizkuntzen osasuna gobernuen siglen mende egon ez dadin. Eta Euskal Herria ez delako irla bat, nazioartean Europak Kosovo onartzea eta Europar Batasunan sartzea, bultzatzea nahi dugu. Eta Europak Saharako herriari laguntzea independentziaren aldeko borrokan.